Hau da, iru eta malo garren horre aldeko, zazpigarren ariketako C. Berriro, egiaztapena egin behar izango dugula gogoratzeko, ebat idatzi hor. MKT zein da, izinatzen MKT? Iru, X berbi. Ze, hartu behar ditugu, dauden guztiak, errepikatu barik eta berretzelerik handienarekin, beraz. Iru eta X berbi. Ba. Bidatuko dugu ekuazio osoa bider iru ekiz berbi. Hau da. Iru ekiz berbi. Bider ekiz keniro, zati ekiz. Gehi. Iru ekiz berbi. Bider ekiz gehiru, zati ekiz berbi. Berdin. Bi, bider iru ekiz berbi, zati iru. Toren simplifikatzen hasi. Ekiz, ekiz. Ekiz berbi, ekiz berbiaz. Eta iru, iruaz. Eta geratzen da. Iru ekiz berbi, ken beberatzi ekiz, gehi, iru ekiz gehi beberatzi, berdin, bi ekiz berbi. Hau da, ekiz berbi, ken zei ekiz gehi beberatzi, berdin zero. Berriro, geratu da, biderko gura berezi bat, kasunetan, ekiz ken iru berbi. Hau da, x ken iru berdin 0, x berdin iru. Hai? Eta ben, balio du, izendatzailetan ordezterakoan 0 ematen ez duelako. Gogoratu, ba espada, horien arte egindako ekuazio guztietan urten dau beti baliogarria direla. Jakin, egon badaudela baliogarriak ez diren soluzioak olako ekuazioetan. Beraz, azteketan ez ipini automatikoki balio dutela. Vale? Konprobatu, zelan, ordeztuz izendatzeretan, eta ez duela inun zero emoten. Vale?